Kaixo, Maria. Kaixo, Santi. Bueno, gaur hemen elkartu gara, gure bazkidei, eta ez bazkideek ez direnei, kontatzea, koordinatzaile orokor bezala, zu izango zarela, ekainetik aurrera, eta horren inguruan, azalpenak eman nahi dizkiogu, ezta? Bai, idei ona iruditu zaigu, ez? Nolabait elkarrizketa hau grabatzea, kontestu pixko bat eta prozesue nola eta zergatik ematen nahi den irudikatzeko. Eta abiatzeko, Santi, 12-13 urte hastapenetik goien arren, bada zerbait? Bai, nire kasun 2011ko azarotik. 12-13 urte hauetan lortu deguna ez da gutxi. 18.000 bazkide, 60 bat langile, 6 bulego ditugula, ia 1,8 milioi euro jaso ditugula gure bazkidetatik energia proiektuak egiteko gure propioak, zerbitzu berriak, Goiener soziala, berrikuntza proiektuak europearren inguruan, zerrenda amaigabea, ezta? Orduan, gauza asko egin ditugu urte hauetan, eta hor daukagu ibilbidea eta oraindikan falta zaiguna. Eta guztionen ondoren, nola, marroi itxuradun oparitxo hau zergatik egiten diozu, ba? Lehenengoa motibo asko daude, ez da motibo bakarra. Lehenengoa aipatu dudana nolabait izango zen denbora. Azken finean motxila badijoa betetzen eta zama bada. Eta horrek ekartzen du, bere ondorioak. Orduan, hor badaude motibo batzuk, ez dira horiek bakarrik, badago beste osasun mail bat edo esparru bat izango zala osasun instituzionala, Goienerrekoa, zergatik egon behar nahi zain beste denbora edo zergatik jarraitu beharko nuke denbora gehiago, ezta? Modu bat baita ere erakusteko, proiektua baita ere ez dala pertsona bat, eta ez dala inoiz izan. Eta amaitzeko aipatuko nituzke beste 2 motibo, alde batetik apaltasuna, baita ere onartu behar detela, etorriko dana direnak egingo dutela nik baino hobeto. Eta horri aukera eman behar zaio. Eta bukatzeko, esaten da, boxealari onak eta hola nolabait erretiro hartzen dutela, beti momentu gozoenan daudenan. Eta esaten du, zergatik ez, orduan, Goienerren jarraitzen dut, ni ez ni joa beste inora. Oso ongi. Ni personalki eskertu nizun eman duzun pauso hau baita ere jakin gabe zein izango zen ordezkoa. Nik uste dut gaina kooperatiban zure eskaera jaso ginunen, ez? Igual trauma nolabait txikituzula jakitek noski bertan gelditzen zala, ez? Osea, ekarpenak egiten jarraituko duzula zauden tokitik. Argi dakat, Goienerren nagola, jarraitzen detela, sinesten detela proiektuan, eta da, birkokatzea, jazta, orduan nik uste hori dira mugimendu naturalak, eta nik uste ariketa hori egitea danon artean oso aberatsa eta baikorra dela. Orain pilota zure teilatuan dago, zergatik animatu zea? Egi esan, gonbidapena edo proposamena jaso nunen sorpresa handia izan zen niretzako. Eta lehendabiziko ariketa izan zen pentsatzea zergatik ni, galdetu nion ere bururi, ez, momentu hartan, zer eskaini diezaioketenik kooperatibari, ez? Eta, nik uste dut Goiener oso abudo hazi da, bazkide kopurun, langiletan, ematen ditugun zerbitzutan, eta hasieratik ikusi du gure burue izaera bikoitz batekin. Alde batetik, 18.000 bazkidei zerbitzue ematen dion lantalde, enpresa edo jarduera sendo bat jarri dugu martxan, baina beste alde batetik baita ere izaera soziala egotzi diogu gure bururi, ez? Oso sektore konplexun gaude, eta horrek askotan urrundu gaitzake beste esparru sozial hortatik, ez? Eta horregatik jartzen dugu begirune berezie gure bazkidetan, gure egiteko modun, eta nik uste dut bi erronka horien arteko oreka zaintzea izan daitekeela nik egin dezaketen ekarpena. Iruditzen zait hurrengo urtetan niri baita ere begirune berezie jarri beharko diogula. Eta nola irudikatzen duzu etorkizuna kooperatiba mailan?
Zoritxarrez eta lehen aipatutako sektoren konplexutasune dela eta kanpo baldintza asko daude, ibilbide hori mugatu dezakeanak. Baina nik uste hurrengo urtetan etorri beharko litzaigukena dela merkatukiko menpekotasune murriztea nolabait, eta hori bi lan ildotatik etorri daiteke. Batetik sorkuntzan nik uste aurrera pausoak emateko momentue etorri dela, badakigu ez dela erresa, eta bestetik dibertsifikazioko bide hori, hartu dugun bide hori, beste zerbitzu batzuk martxan jartzeko hor sakondu, eta zerbitzu batzuk gaintzak finkatzek ekarri dezake hori, ez? Eta gero beste alde batetik baita ere garrantzitsua iruditzen zait, eman dezakegun edo egin dezakegun saretze edo ehuntze prozesu bat. Bai gure hurbileko antzekoekin, eta baita ere igual estatu mailan eta Europa mailan ere egiten aigan lanketakin, ze benetan eraldaketa soziala, ekonomiko-soziala etorriko bada, sare horik indartu eta eskala ezberdinetako komunitatek sortzetik etorriko dela iruditzen zait, horrek bultzatu dezakelako eraldaketa ekonomiko-sozial horren bidea nolabait. Nik azpimarratuko nituzke 2 puntu. Alde batetik, urte guzti hauetan zehar nire ustez konturatu garela, hau ez dijoala bakarrik berriztagarri buruz. Gai askoz konplejoagoa dela, gizarte justuago bat eraiki ahal izateko, esaten den bezala adibidez berriztagarriak bai, baina nola, ezta? Zeren beste eragile asko holakorik egiten ari dira, baina zaizkigu gustatzen nola egiten dani diren proiektu horiek, ezta? Orduan, nire ustez hor dago gako bat eta horrek ekarriko dizkigula nolabait eztabaida batzuk edo hausnarketa batzuk egin beharko ditugunak hobeto finkatzeko nun kokatzen garen. Eta bigarren puntu potoloan niretzako solotuta baitarek parte hartze horrekin, ezta? Hau ezin degula bakarrik egin. Orduan niretzako parte hartzea, egotea jendearekin entzun, aukerak sortu, zeinek egin nahi du orain, berdin zait, nun dagoen. Agian ez da bazkide bat izango, baina egin nahi du. Bagoazen jende horrekin gauzak egitea. Jarrera bezala, nik uste gakoa dela. Zeren ja, momentu hortan esaten dugu, eske posible da, egiten ari gara. Naiz eta xumia izan. Eta orduan, nik uste horrekin emango dugu alternatiba eredugarri izango gea, eta hor erronka handienak hortik etorriko direla. Nik uste dut 12 urte hoitan zerbait erakutsi badugu da erreakziorako gaitasune badaukegula, ez? Hori argi gelditu da, eta gero gauzek nola aldatzen dien, zuk esan duzun bezala, gaur aukera bat ikusten dugun tokin bihar mehatxu da, ez? Orduan, kanpo baldintza asko daude, etorkizun hori marrazteko. Maria, hemendik aurrera, zurea da hitza, zurea da buru izateko, buru eta esango nuke bihotza baitare. Orduan hemendik aurrera, badakit bidea ez dela erraza izango, esku honean gaudela, eta badakizu baitare, ni hemen nagola, ez nogala inora, badaukazuen nolabait galderak zalantzak eukitzeko partekatzeko lekua eta tokia, eta nire babes guztia, eta ni oso kontentu eta pozik nago. Ematen duzun urratxonekin, hasi zorte hon. Badakit talde lan bat dago alatzen, ez dut beste modu batera irudikatzen. Orduan, badakit bidea elkarrekin, beste batzun artean, baina elkarrekin egin dugula, orduan, eskerrik asko.